Horretarako, igual, Jose espliko asko hobeto, ze jakin badaki bera klubaren historizia denez, berak espliko dozko. Ni garaian tanbe elituan jaion, baina, bueno, historizia zati importante bat, idatzita dago, eta lehenengo izan zen, 1986 izan Club Ciclista GAC. Orduan, euron asmoa zen, nola laga zeben eitzen armak, bizikletak egin, eta zaletasuna sartu jenteari, da aprobetxatzeko eskusinuak itxeko, karrera popularrak, Eibar Mendaro Eibar, Eibar Durango Eibar, da horrek. Gero sortu zen, Club Ciclista, 1987 Club Ciclista Eibarrez GAC. Eta orduan asmoa beste asmo bat zen, bai jentia ibiltzeko bizikletan, popularmente, baina eukitzeko talde bat inguruko karreristekin. Orduan lortu zeben eitxia ekipo bat, talde bat, Club Ciclista GAC, ezin zala Club Deportibo batek, Club Ciclista batek, talde batek ezin zebala eruan bizikleta baten izena. Markia. Eta hori alde batetik, eta gero, hasieran sortzen BH, Orbea, da, zegetxik hau gai, da bestea ez, da, azkenian kenduin zeben, da, gentutxuzan 1987 bakarrik ezautzen dugun moduan Club Ciclista Eibarrez. Betidanik, Sajoanetako jaizienetan beti egon da karrera. Gaurko autengo, gure Gran Premio San Juan, hemen ipitzen daben bezala izango dira 80 marra, baina 80 berak izenakin, Gran Premio San Juan izenakin. Baina lehendikan, betidanik egon da, Eibarren leheneko karreria izan 1910an. Orduan hori karreria izan San Juanetako jaizeko inguruetan. San Pedro egunean, San Juan egunean, betidanik beste izen batzuekin, Gran Premio Eibarreza, Gran Premio Eibar, izen desberdinakin, baina denominadore komun bat. San Juanetako jaizak. Garaiantan, Gran Premio San Juan zen importantiena. Segetxik, bakarrik dago ikustia Palmaresa. Espainian zegoazen karrerista honenak. Luciano Montero, Trueba, danak, irabazle, moduan. Inkluso izan zen 3 eguneko karreria. Eta ez iran geditzu hortan. Segetxi, gero 1992an, ia Republika proklamatuta zegoen. Orduan, homenaje bezala, 1992an, hasieran antolatzen Gran Premio de la República. Egun bategua, karrerista honenekin. Zan, Gran Premio de la República, Eibar, Madrid-Eibar. Bi egun joateko mendik Madridera, 2 etapa, egun desberdinen, eta beste bi, buelta itxeko, Madrid-Eibar. Da gero, hori azkenengo karreria, Gran Premio de la República, Eibar, Madrid-Eibar, azkena inzana 1986an. Ja, gerriakin ja, 86 izan. Ja, gerriakin? Gerriakin ja, danak editzu zan. Da, asistanean berri do karreak antolatzen, bai Club Deportiboa, Club Deportiboa 1981an, azizan inzeban lehenengo arratiko erean. Da, 1980 ja Club Ciclista be antolatu zeban Gran Premio San Juan bat. Ja, buelta usan jardunera. Eta gero ja sartzen garaz, 50 markadan, da hori izan zen, hortik aurrera, esate jakona, la década de oro del ciclismo eibarrez. Club Ciclista jaio zen, ofizialki 1927an. Orduan, 1951an, pentsau zeben,
mutilak datoren urtean zidarrezko bodak. Da zer zerin gehu, hene ba, zeriko karrera. Da zer formero, zer formatero, zela. Da, 3 egunekua. Bueno, joango garaz, bizikleten fabriketara, da ia eurak kapaz dira, prest dauzen, patrocinatzeko. Da, eroango zeban izena Gran Premio de la Bicicleta Ibarresa. Dolan sartu zen, lehenengo karreria Gran Premio Bicicleta Ibarresa, Gran Premio Bicicleta Ibarresa, 1952an, lehenengo edizioa. Eta gero, hori 3 eguneko karreria, gero 5, gero 6, gero 7. Pentsa biozue, garaiantan, Espainian zegoen karrerista, Espainian zegoazen karrerari. Vuelta a Cataluña, Gran Premio San Juan, eta gero honekin guria zegoan. Eta estrangero joateko, turrera eta pizkate karrera hundie izia ziren, irundako. Orduan, honek etortzen ziren Ibarrera, honetakoak. Gero taldia be zegoazen antolauta oin bezala, organizauta, da ziren profesionalak, gero, independientes, da, hemen ja bai, hemen ja hasi ziren ja profesionalak eta estrangeruak, da bai. GS taldia, por ejemplo, han agertzen dira zen karrerista guztiak, bat kenduta dana dira Ibartarrak. Mardaraz, Alberdi, Aranbarri, zazpiro zortzi karrerista dauzan, da bat ezik beste guztiak Ibartarra ziren. Gero sortu zen GAC, BH, da Orbea, da horre bai alimentau ziren kanpoko karreristekin, hemen ez zegoazen hainbeste. Kanpoko dinot estaduoko honenetakoak. Buelta Espainia, lehenengo Buelta Espainia, 1935an eta 16an, irabazi zeban belga bat, Gustave Delors. Badakizu ze taldeekin? BH. Eta 47an, irabazi zebana, zan, ez dakizer, bandik, belga bat. Darek, talde guztia, bestia bezala, Zil. Iriondo, Ibarko fabrika bat, Zil. Badakizu ze propaganda izan zara, kartelak, posterrak. Gustave Delors, vencedor de la Vuelta a España de 1935 y 1936, con bicicleta BH, da bestea berdina. Bi gauza, ez bakarrik zaletasuna, baizik, deporte bat, emoten dugula duan. De todas formas, beti denik Eibarren beti da ziklismo eta Eibar, ni erdera esaten dutena, da un binomio inseparable. Beti joango da Eibar da ziklismo alkarrekin izenakin. Beti denik egon da. Da hori gaur egonean zaletasuna ikusteko karrerak, telebizioa eukitzen, baina jentia bertara joaten da. Ezke gauza da ikustia eta usein du. Ziklismo hori da, fogailera joatea bezala. Ez da berdina, telebizioan ikusi, eroiperua joan, belarran useina, lilementuan useina. Dana, emozio desberdina diraz.
hori da, azkenean, baina urte asko behar diraz, hori gusanilua, urte asko behar dirala, antolatzen, barruan egoten, gusanilua sartzeko. Eta, claro, hori da gauzalak editzen dara barruan. Bai, zuek adibidez urte asko da doia zure, ez? Bai. Josek, 60 urte. 62, pentsa. 20 urtekin sartzen ditzuela, hola, da. Josek esaten duena be, hori gusanillo hori esatzen jatzunean, oso zaila da kentzia. Beraz, ja, seguramente gutariko asko hilko gara gusanillo horrekin, seguru nago. Zen momentu bat, alde batetik antolatzen zen Eibarko bizikleta, gero paso zen Euskal bizikleta izatea, baina Eusko Jaurlaritzak ezin zuen onartu bi karrera, goi mailako bi karrera okitzia, batez be presupuestan gaitzi. Orduan, 2008 inguru, eizkin iziotzen bai Vuelta al País Vasco eta bai Euskal bizikletari batzia. Orduan, hor sortu zen, gaur ezagutzen duguna Euskal Herriko itzulia edo azkenengo urteko itzulia deritzoiena. Ze paso zen 2017an Diario Vasco Organizaciones Deportivas taldetik horrek dana laga izeben. Orduan dana gelditzu zen Eibarko Euskal bizikletan antolakuntzan bezala. Orduan, ofeta da, batez be, Euskal bizikleta jendeak. Eta batez be, gutariko asko gaude be bai, ofetan eta Euskal bizikleta mantentzen, batez be, profesional mailako karrera oso importantia, World Tourrekoa, eta klub ziklistan partetik, adibidez, gu oinarrizko etzegindularitza bultzatzen, gauzia dela, antolatzen ditugun 5 karreretatik, 3 dira batez be oinarrizko karrerak, 2 juveniletakoa, beste bat kadete, eta gero sortu genduan aukeria emakumezko karrera bat sortzia. 2018-19 lehenengo karrera, emakumezko karrera izan zen, Sara Martin irabazi zuela, hemen zegoela sopelakin, noin Movistar jarraitzen dago profesional moduan, eta gure karrera importantiena, dakizuen bezala, Memorial Valencia da. Memorial bakarra daukaguna, ze pentsatzen dugu Jose Luis Valencia izan zen klub ziklistan dako oso mecenas importantia, ez bakarrik kluben dako, baizik eta Euskal Herriko txirrindularien dako. Beraz, uste dugu merezi duela hori gordete okitzia eta berez, oin Espainia mailako afizionatuen karreran, esan genezake igual importantina dela, txarto da guk esatia, baina eurak esaten dozku eguri, Espainiako kopako karrera importantiena dela. Beraz, normalmente Memorial Valencia batek irabazien dauena, generalmente pasatzen da profesionaletara. Azkenean, bizitzak moldatzen zaitxu, ez dago besterik edo montatzen zara edo bestela aparte. Orduan, txirrindularitzan igarri da azkenengo urtietan, kriston aldaketa batez be, teknologikamente onerako dinot, adibidez, gu daukagun gure karreretako nagusiak retransmisioa streamingen bitartez, hori guretzako izugarrizko bultzakaria izan da, gure karrerak ez bakarri zuzenean ikusteko baizik eta streamingen bidez. Orduan, suposatu da, bultzakara ikaragarria. Gure hasiera pandemia horretik jasi ginen ideia horrekin, eta pandemiakin izan zen izugarrizko bultzakaria, batez be, aurregatik jendia zintzuela ikusten zuzenean, eta akordatzen naiz, karrera horietan izan zen, audientzia ikaragarrizko.
fundamentalmente, hasieratik horrek izaten ziren babesle nagusiak eta eskerrak udaletxea eta Eusko Jaurlaritza eta Diputazioei bestela eta beste horren beste zera babesle daukagula tabernaz adibidez zein negozioa ipintzen du eskuela €1, baina horrekin moldatzen gara eta bueno, eskertzea beti ondo esaten da. Gaur egunean karrera bat antolatzeko ez da lehen moduan, erritatzen zirela karreristak, con 4 motos ez. Gaur egunean da, ez dakizute zelan komplikatzen den asuntua, rekorriduak, voluntarixuak, bolondrez gero eta egitzea da. Soramena da antolatzea, baina gustatzen gagulako aurrera itzen du. Bai, oso rentxo da, probia dakau, bost karrera itzen duela urtietan, eta ez bakarrik karrerak, txistorra eguna, pedal eguna umiendako popularra, eta, bueno, bai. Da, gauza importantia, zaila izaten da, baina poliki, jente gaztia, sartzen ari da. Baina, karo, dano moruan horre gaztio bihar dabe urte mordua egotia ikasteko. Implikazioa da ikasteko. Ez bakarrik nora itzen dan karrera bat, nora antolago itzen dan. Zarren trampak bai hartzia. Da hori hartzen da urtiekin. Hombre, niri guztagu jatan, pizkar relegua, motia gazten bateri, baina horretarako, esaten duguna, gaur zeregin asko daude mundu honetan tamalez, beraz, jendean implikazioa gero eta estuagua. Nik ulertzen dut, jendea danetik nahi dauela egin, edo bizikleta zibili, edo beste zeregin asko daudela gaur egunean, eta honek suposatzen dago, konpromiso honek, pizkat hipotekau zure bizimodua. Eta etzian bebai, kontutan hartu inbedozu, etzian dakasuna, bera parte hartzaile onartzia. Eta, egin ditu hori aktu hori, eta horten lehenengo ekitaldi nagusia izango da San Juan Saria, hor bananduko dira oroigarri batzuk mendu horrenarenak. Eta hortik aurrera, Dia del Pedalen zeo zer egingo da berezia, ginkana handi bat euntzagan, hori iteke. Gero beste hitzaldi bat egingo dugula oso importantia, ze eragin izan duen bizikleta eta eraikuntzak Eibarren. Eta horretarako badago espezialista bat Eibarren, Joseba Lanzabal, arkitektua bera. Orduan oso hitzaldi politza eta batean bateri seguramente sorprendituko dio. Gero betiko moduan jarraituko gure egitagoarekin, txistorra eguna San Andres bezperan. Esposizio bat izango dela portalean, Gabonetan. Eta 27an urtarrilean egongo da beste hitzaldi bat, txirrindulari horiek, famaskuak, eta nola ez, Eibarrekin zeozer lotura dituztenak. Betiko karrerak antolatzen, udaberri, izango da, kadetenak apirilean gero itzulia bai, itzulian zintxa mosketan, gure asmoa da zintxa mosketan egotia, eta oroigarri bat entregatzea itzuliko irabazle orokorrari. Eta amaitzeko Memorial Balenciaga 50ko edizioan, hor bukatutzat, ez badao aldaketarik, ezin dut esan, baina aldaketa batzuk egon leike emakumezko karrerakin, bai.